Kaixo, egun on denoi. Ikusten duzuen bezala bakarri nago, areto erraldoi honetan. Gaur, egun handia da. Gaur, Koldo Mitxelena literatur lehiaketako sariak banatuko ditugu. Urtero areto hau jendez gainezka egoten da. Aurten bakarri nago, eta zuen falta sentituko dut. Baina, denok dakizuen bezala, egoera berezi hau bizitzea suertatu zaigu, COVID-19 dela eta. COVID-19. Denok ikasi dugu hitz hori, ezta? Eta denok ikasi behar izan dugu beste modu batean bizitzen. Amets batean bezala, horrela igaro ditugu azkeneko hilabeteak. Batzuetan, amets gaizto batean murgilduta, eta beste batzuetan zientzia fikziozko pelikula bateko protagonistak izango bagina bezala. Baina hau, ez da ametsa, benetan gertatzen ari da. Horregatik, aurten, zuek ona etorri beharrean, gu zuen etxeetan sartuko gara. Zuek eta zuen lanak ikusteko, entzuteko eta gozatzeko aukera izateko. Beraz, hasiera emango diogu gaurko ekitaldiari. Ongi etorriak, 31. Donostiako Koldo Mitxelena literatur sari banaketara. Aurten epaimaian aritu diren 6 kideak aurkeztu behar dizkizuet. Iñaki Martiaren Amakin komikigilea, Arantxa Urreta Bizkaia idazlea, Inazio Mujika idazlea, Ana Malagon idazlea, Beñat Gaztelumendi bertsolaria eta Yolanda Arrieta idazlea. Eta aurten epaimaikideek nola egingo zuten erabakia hartzeko? Hori guztia komentatzeko gurekin dugu Yolanda Arrieta. Aurtengo bilera ezoikoa izan da. Hasieran ez genekien zer gertatuko zen, eta aurrez aurre egitekotan egon ginen, baina gero egoera aurrera egin ala, ezina ikusi genuen, da modu virtualean egin genuen. Gaur egun dana telematikoki egin behar denez, guk ere bilera telematikoa egin genuen. Konexioa ondo juntzan, baina oso arraroa da, pantaila bati begira, laukietan sartutako 6-7 laguni hitz egiten egotea, txandak ere hartu egin behar dira, zaila da, zein tokatzen zaion hitz egitea, jakitea, arraroa egiten da txistea noz egin, arraroa dalako denei batera ari zera begiratzen, baina bakoitzari zuzenean bere begiratu behar zaio. Orduan, bitxikeria horiek, zuentzat oso ohikoak izango dira, oso ohituta zaudetelako pantailatik pantailara hitz egiten, baina guretzat, izan oso erraxa, baina ondo atera zen, eta erabakiak nahiko azkar hartu genituen, eta horrela bukatu genuen bilera penaz, aurrez aurre zalako izan, da penaz baita ere, bilera bukaeran zerbait hartzerak baten garelako alde zaharrera. Hurrengoan, egin beharko dugu hori, hurrengo urtean. Bide batez esan, oraindik etxean nengo zareten ez, irakurtzeko. Badakite, igual lezio itxura hartzen duela, baina irakurri ze, ondo idazteko irakurri egin behar da. Eta irakurri poesia ere. Oso jende gutxi aurkezten da. Eta ez bakarri poesia idazteko, baizik eta baliapide poetikoak ere sartzeko zuen edozein idazlanetan. Beraz, hemendik, agurrik beroena, zaindu, eta hurrengoan gehiago, mosuan. Urtero bezala lan asko jaso ditugu. Aurten 1254 lan jaso ditugu. 578 komiki, 39 olerki, 427 ipuin, 74 bertso eta 156 mikroipuin. Alde horretatik oso pozik gaude. Lehengo urtea baino 200 lan gehiago jaso ditugu. Uzta oparoa, orain arteko urterik oparoena. Aurten 22 saritu ditugu. Eta saritu ez gain 39 aipamen berezi ditugu. Epaimaiari asko gustatu zaizkion lanak izan direlako. Eta orain ekitaldiari behar bezalako hasiera emateko, gurekin dugu Donostiako alkate jauna, Eneko Goia jauna. Koldo Mitxelena sarien 31. ediziora iritsi gara. Eta normalean orain arte behintzat, izaten genuen aukera, maiatzean egiten genuen ekitaldi batetan, elkarrekin egoteko eta sarituei merezitako sari hori zuzenean emateko.
Aurten, danak dakigu ze baldintza bereziak bizi ditugun eta zoritxarrez ezinezkoa izango zaigu hori egina izatea eta beraz bai haur eta gazteekin, euren lagun eta familiekin momentu horretaz gozatzea. Baina tira, bizitzak aurrera egiten du, zuek zuen dana egin dezute eta jakina merezitako saria ere jaso beharko dezute. Eta hori egitera gatoz, horrela besterik ez badin bada. Baina hori egiteaz gain, baita ere mezu bat ederazi nahiko nizueke. Euskara zerbitzuak egiten duen edo antolatzen duen lehiaketa honen harira. Zuen lana eskertzearekin batera, hartzen dezuten lan hori eskertzearekin batera, animatu egin nahi zaituztet, baita ere etorkizunean idazten jarraitzeko, baina baita ere irakurtzen, baita ere euskarazko antzerkiak ikusten, baita ere euskarazko musika entzuten edo pelikulak ikusten. Nik uste dut jabitu beharra daukagu da guztiok, ardura handia daukagu da. Gureak diran gauzak direlako, eta gu gureaz arduratzen ez badin bageredako, beste inor ez da arduratuko. Eta galduko baditz, ez ditzateke guretzako bakarrik galduko, mundu osoarentzat galduko ditzatekeen gauza da. Mezu hori esan da eta amaitzeko eskerrak eman nahi dizkiet ere bai euskara zerbitzuko langileei egiten duten lanagatik, baita ere zuei idazteko dana hartzen dezutenei, baina baita eskolai, baita familiartekoei ere eta epaimaikideei. Eta datorren urterako ere, seguro, orduan bai aukera izango dugu da elkarrekin ospatzeko, animatu nahi zaituztet berriro parte hartzera. Eskerrik asko bihotzez eta zorionak irabazleei. Eskerrik asko zure hitzengatik, alkate jauna. Gaurko egun handia osatzeko beste etxe batzuetara sartu gara. Ainara Ortega eta Iñaki Salvadorren etxeetara. Eta kantu bat eskaini digute. Begira, begira. Niretzako esan zuen Luigi Lomboso, Napoleko auzo pobre bateko umeak, pertsona historiko guztien artian, zoriontsuena Benino edo Benito da, Benino edo Benito da. Mondo iruditzen zait Kaligula, Juan Bautista ere gustatzen zait. Bata eroa eta bestia tontua zirelako, baina pertsona historiko guztien artian. Gehien gustatzen zaidana Benino edo Benito da. Gehien gustatzen zaidana Benino edo Benito da. Ararararai, arararai, alalarai, laralarai, erelei. Tenian nortzen Benino edo Benito ura. Luigi Lombosok erantzun zuen, bada Benino edo Benito. Beleneko hartzai hori da, beti lo dagoena, beti lo dagoena. Ez da jabetzen bere inguruan gertatzen denaz. Ez dauka problema bakar bat ere, problema bakar bat ere, bakar bat ere. Ondo iruditzen zait Kaligula, Juan Bautista ere gustatzen zait. Bata eroa eta bestia tontua zirelako, baina pertsona historiko guztien artian. Gehien gustatzen zaidana
2011. Koldo Mitxelena lehiaketan komikiak, olerkiak, ipuinak, bertsoak eta aurten 5. aldiz mikroipuinak ditugu. Dibertigarriak batzuk, sakonak beste batzuk, erromantikoak ere badira, tristeak edota misterioz betetako kontakizunak. Olerkiekin hasiko gara. Aurten 2 saritu dauzkagu. Eta olerkia komentatzeko gurekin dugu Arantxa Urreta Bizkaia. Aurrera, Arantxa. Esan didatenez, literaturarekiko zaletasuna sustatzen ahalegintzen diren ikastetxeetan ere gutxitan egiten zaio tarte poesiari. Hori egia balitz, Koldo Mitxelena lehiaketara poemaren bat bidali duzuen guztiok, zuen kontura heldu zarete poesiarengana. Bejonde izuela. Poesia beste ezer baino lehen begirada bat da. Gainerakook ikusten ez dugun zerbait antzematen duena, gordeta, zegoen hori polita ala itxusia izan, alaia, ala tristea. Eta begirada horrek antzemandakoa hitz aproposekin adierazten bada, zerbait alda daiteke irakurlearen barruan. Mesedez, ez etzi, zaindu begirada hori. Olerkiekin hasiko gara. Aurten 2 saritu dauzkagu. C kategorian 10-12 urte, Zurriola ikastolatik Urtzi Etxaniz Gerra, Beldur diot izeneko olerkiarekin. Beldur diot. Beldurrak ez dira txarrak, ez beldurtu beldurrak izateagatik. Beldur diot gela ilun txikiei. Beldur diot gaueko armiar mandiei. Beldur diot etxeko lanak hasteari, eta ez jakiteari. Beldur diot gaueko kalean bakarrik joateari. Beldur asko ditugu denok, baina beldurrak ez dira txarrak, ez beldurtu beldurrak izateagatik. Beldur diot beste hiri batean galtzeari. Beldur diot beldurrezko pelikula batzuri. Beldur diot basoan nagonean zerbait entzuteari. Beldur asko ditugu denok. Beldur diot girol batean liatzen dudanean pertsona batek bronka botatzeari. Beldur diot eztabaida batzuei. Beldur diot, beldur asko ditugu denok. Baina beldurrak ez dira txarrak, ez beldurtu beldurrak izateagatik. F kategorian 16-18 urte, Zubiri Manteotik, June Esnal Altzugarai, hitzen faltan olerkiarekin. Azkeneko 3 urtetan aipatu izan da eta 2017an irabazle. 2017an Aubixara eta 2019an Zugarramurdira joan zen Urruzunokoekin batera literatur egonaldia egitera. Hitzak, zein erraz idazten diren, arkatza hartu, idatzi, ezabatu. Mahaian, orrian, leioan, komun publikoetako atez arkituetan, ikastolan, etxean, luzeeran horizontalean, arkatza hartu, idatzi eta agian ez ezabatu. Hitzak, zein erraz esaten diren, ahoskatzen diren, oiukatuz edo zer gauza askatuz. Lotsari gabe, esanahiri gabe, zarataz betetako esaldi hutsak. Hitzak, hauetaz baliatuz galdera ugari sortzen zaizkit maiz, naiz eta ez nahi. Hitzek muga bat izango balute, amaiera bat, idatzi dituen azken 18 hitzak nire azkenak izango balira, edo esaldi hau nire azkena bada, edo hitz hau, edo hau. Goazen orain irudiekin eta hitzekin jolas pixka bat egitera. Goazen orain komikien atalera. Guztira 6 saritu dauzkagu komikiaren sailean. Eta hauek komentatzeko Matxin komikigilaren etxean sartu gara. Begira. Zorionak parte hartzaile guztiei eta aurten ere plazer handi bat izan da zuen marrazki eta hitzekin gozatu degulako. Eta espero dut datozen urteetan ere berriro ere orri zuriak kolorez eta hitzez betetzen jarraitzea denok elkarrekin. Ondo izan, agur. B kategorian, 8-10 urte, Zurriola ikastolatik Aratz Samso Camino, telebistako kotxea izeneko komikiarekin. Kaixo, ni Aratz naiz eta nire komikia gertatzen dena aurkeztuko dizuet. Nire komikia doa, Aratzek zegoela formula bat ikusten telebistan, palomita gozo-gozoekin, eta gero
batean formula bateko kotxe bat atera zen telebistatik. Gero buskatu zuen pareta joateko etxetik. Eskerrik asko, agur! B kategorian baita ere, Zurriola ikastolatik, Aritz Gelabert Fernandez, kontuz marrazoarekin komikiarekin. Kaixo, hau nire komikia da, bale? Behin batean marinel bat arrantzan zegoen, eta bapatean marrazo bat arrantzatu zuen. Marrazoak beraren barku gainera bota eta itsasontzia ondoratu eta arrantzalea jantzuen. Hau izan da, nire komikia, espero dut asko gustatu izana. Agur! C kategorian, 10-12 urte, Zurriola ikastolatik, Peru Etxeberria Zurdo, Nesi izeneko komikiarekin. Kaixo, nire komikiaren izenburua Nesi da. Eta hiri batean istripu asko gertatzen ziren toki batean mutiko bat zerbait ikusten du leihotikan. Nesi zen, baina bera ezekien. Ondoren argazki bat egiten dio. Eta uretara botatzea pentsatzen du. Nesi pentsatzen ari da bera jatea, baina momentu batean mutikoa uretara bota baino lehen kotxe bat agertzen da eta Nesi jotzen dio. Ondoren ambulantzian eramaten dio Nesiri ospitalera eta mutikoa esaten dio lasaitzeko. D kategorian, Zurriola ikastolatik, Malen Urtsegi Fernandez, Ama izeneko komikiarekin. Malenek iaz ere irabazi zuen. Ni ama komikia egin nuen, nire entrenatzailea ONG bateko partaidea delako eta istorio oso harrigarria kontatu zizkigulako eta haietako bat unkitu ninduen, orduan hortaz egin nuen. Hangeuden, bizi berri bat hasteko aukerarekin. Baina ez ginen hiruak sartzen, eta bakarrik utzi behar izan zintuztean, itsasoaren ardurapean, baina iritsi zineten. Mi esker udaletxeari eta antolatu zuen guztioi. Agur! F kategorian, 16-18 urte, Usandizaga Peñafloridatik, Ander Ubarretxena Trueba, Beldurti Ausarta izeneko komikiarekin. Kaixo, ni Ander naiz eta nire arrebarekin batera nire komikia irakurriko dizuet. Beldurti Ausarta. Mendien artean, galdutazekoen hiri batean, hainbat abentura bizi nahi zituen neskatila bat bizi zen. Ani izenekoa. Nahi handia zeukan dena probatzeko, naiz eta arriskutsua izan. Baina zoritxarrez, bere atzetik beti izaki ilun bat zebilen, Aneren ametsak oztopatzen zituena. Beldurra. Honetaz nazkatuta, Ane plan bat garatzen hasi zen, beldurrari betirako ihes egiteko. Hurrengo gunean, eskolatik bueltatzean, Ane korrika hasi zen, beldurra atzetik zuelarik, bera geldiarazi nahian. Anek korrika jarraitu zuen, hiri ondoko basoa zeharkatuz, kobazulo batera iritsi arte. Beldurrak barruraino jarraitu zuen, baina Anek kobazulotik irten eta sarrera estali zuen, beldurra barruan giltzapeatuz. Geroztik, Anek nahi zituen abentura guztiak bizi izan zituen, inork ez baitzuen geldiarazten. Orain aldiz, labanera biltzen hasi zen, zuhaitzetan egotzen eta arropa jantzita zeukala uretara salto egiten. Egun batean, hiriaren inguruko basora itzultzea erabaki zuen, hau esploratzeko. Eta bertan ikusitakoak Ane liluratu zuen. Hainbat gauza izuragarria aurkitu zituen, egun osoan bueltaka, gau iritsi zen arte, eta basoan galdu non zegoen jakin gabe. Bitartean, beldurra kobazuloan jarraitzen zuen. Ane zain kezkatuta zegoen, non bere tamaina handitu egin zen, kobazuloa lehertaraziz. Banoa, Ane, itxoin nazazu. Eskerrik asko. Goazen etxera. F kategorian baita ere, Zurriolatik, Enara García Alonso, Time Lapse izeneko komikiarekin. Lehenengo eta behin pentsatuta neukan hau prologo bat izatea. Hau da, beste istorio baten hasiera eta zerri buruz tratatuko duen istorioa. Lehenengo, timerrak pentsatuta daukat izatea pertsona talde bat zeintzuk haien armekin, hau da, pintzel gorriak, haien bizitza erreseteatu dezakete, ez inoiz hiltzeko eta
heriotzaren kontra borrokatu ahal izateko. Badago beste puntu bat ez dena igual ondo ulertzen, eta dira, hemen agertzen diren bilepokoak. Hoiek errepresentatu nahi dute bigarren binetan hiltzen diren bi emakumeen arimak, eta hauek arma bezala erabiliko ditu heriotza kontratatzeko timerren kontra. Eta gertatzen dena da baita ere protagonista eta antagonista lagun zarrak direla, esaten duen bezala. Eta istorioa jarraituko du hori kontatzen, nola bihurtu ziren lagunak eta zergatik daude bata bestearen kontra borrokatzen denbora guztian. Eta eskerrik asko hori esan dezaket oraindikan, ez dakat zehaztuta guztiz ezer gehiago, orduan hori da dena. Aio! Olerki eta komikien irabazleak ezagutu ditugu dagoeneko. Zergatik ez dugu orain beste zerbaitekin gozatzen? Ipuiekin, adibidez? Inazio Mujika dugu gurekin hitz batzuk esateko. Egunon lagunok. Nork esango zuen, ezta? Nork esango zuen, zuek idatzitako ipuinak guk etxean itxita kanporatera gabe irakurri behar genituenik. Aurten, ipuin asko zientzia fikziozkoak izan dira. Kasualidadea, ezta? Baina zientzia fikziorik fikzioenak ezin zuen asmatu, guk egun hauetan bizi izan duguna. Liburu dendak istea ez da gauza handia. Eskolak istea, oporretan isten dira. Baina tabernak ere itxita egotea, nork asmatuko zuen, ezta? Iruditze zait datorren urtean ipuin bat baino gehiago etorriko zaigula pandemiaren gaia hartuta. Enaiz bat ere originala izango. Uste dut askotan entzun diren aholkuak esango dizkizue dela. Badakizue futbol talde bat, ingeles bat badago. Ni naiz oso futbolzalea, baina bere jokalariak erretiratzen direnean edo hiltzen direnean, abesti bat abesten diete, esaten duena, inoiz ez direla bakarrik ibiliko. Pentsatzekoa da, zaleen gogoan gelditzen direlako dela. Idazteko zaletasunak aurretik beste zaletasun bat dauka, irakurtzearena. Ez dut ezagutzen idazlerik, irakurlea eta irakurlea handia ez denik. Gainera, irakurzalea dena ez da inoiz aspertzen, ez da inoiz bakarrik ibiltzen. Bere irakurketak, personaiak eta abenturak berarekin doaz beti. Beraz, nire aholkuak dira 3. 1. Asko irakurri. Asko, asko, asko. 2. Asko irakurri. Asko, asko, asko. Eta 3. Zuek asmatu. Musu bat eta jo. Aurten, ipuiaren sailean 6 saritu dauzkagu. B kategorian, 8-10 urte, Santo Tomas Lizeotik Naiara Larrarte Ramirez, inork nahi ez zituen zapatillak izeneko ipuiarekin. Inork nahi ez zituen zapatillak. Behin batean, fantasiazko mundu bateko zapata denda batera 2 zapatila beltz iritsi ziren pakete handi batean. Jendeari ez zitzaizkion batere gustatzen zapatila horiek, agian txokolatezkoak, marrugizkoak, edo hortzadar kolorezkoak zirenak bai, baina zapata beltz horiek ez. Arratsalde batean, Xanti izeneko mutil bat sartu zen dendara bere amarekin. Ikusi zituenean, ikaragarri gustatu zitzaizkion zapatila horiek, eta bere amari esan zion oso pozik eta ilusio handiz. Amatxo, nik zapatila horiek nahi ditut. Amak harrituta erantzun zion. Ez eta ez. Oso itxusiak dira. C kategorian, 10-12 urte, Ibai ikastolatik Laia Belio Marcos.
ikastolako misterioa ipuiarekin. Orain historio bat kontatuko dizuet. Hau da momentua irakurtzeari usteko, gero ez esanik ez dudala bisatu. Imaginatzen baduzue hau irutxerritxoen historia bezalakoa izango dela... Beno, historia kontatzen hasiko naiz. Mali, Ane, Ana eta Mia historia honetan oso garrantzitsuak dira, eta beraien izenekin gogoratu behar duzue. Hau ikastola batean gertatu zen, konkretuki jangela batean. Ikastola horretako ikasleak ez zeuden esate baterako superpozik janariarekin. Egia esan gorroto zuten jangelako janaria. Ikasle horiek oso berri ona espero zuten. Sukaldari bat etorriko zen ikastolara egunero bazkaria prestatzera hau guztiontzat. Orain, Mali, Ane, Ana eta Miarekin utziko zaituzte. Agur! C kategorian baita ere, Lasaie Donostia ikastetxetik Lierni Riezu Aiala. Mirenen bakardadea izeneko ipuiarekin. 2019an ere ipuiarekin irabazi zuen. Mirenen bakardadea. Bazen behin Miren izeneko neska bat. Mirenek ez zuen lagunik, 4 aldiz aldatu zen eskolaz, baina inoiz ez zuen lagunik aurkitzen. Inork ez zuelako bere laguna izan nahi. Azkenean eskola batean galdetzea erabaki zuen, ez zuelako behin eta berriro eskolaz aldatzen ibili nahi. Lagunek izatea zagain, mundu guztiak egiten zion barre ere. Miren aspertuta zegoen, egon guztietan egarrez iristen baitzen etxera. Bere gurasoak egon galdetzen zieten ea zer gertatzen zitzaien, baina berak ez zien ezer esaten. Bere gurasoak oso larrituta zeuden, baina ez zuten ezer egin, ez ekitelako zer gertatzen zitzaien. Beste kantu bat entzuteko gogoa sartu zait. Iñaki, Ainara, hor zaudete? Ufada bat begiak itxiz, espainestuetatik kanta bat emeki, ez dizko hitzak pistoietatik, kanpaiak doinu baten atxar. Begiak zabal, bihotza estu, katu beltza astiro, eskailerapetik, kotoizko pauso, niniak lauso, begira gelditu zait niri. Ez du lagunen beharrik, ez da ezeren izu. Dena baitzaio arrotza, ohikoa tristuraren urdinotza. Kale zokora abiatu da, eme baten pausoak dira ilun bistan, arbaten gorputz eta asmoak, gauaren zuloan sartu da. Pretty boo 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 boo.
kale zokora abiatu da. Heme baten pausoak dira ilun bistan, har baten pauso eta asmoak gauaren zuloan sartu da. D kategorian, 12-14 urte, Lasai San Luis ikastetxetik, Luka Moraleda Castro, Mikelen egiaren gezurra ipuiarekin. Egun hartan, Mikelek ingurura begiratu zuen eta lanbroa bereziki bizia zela ikusi zuen. 15ean behin, Mikelek egurra mozeran joan behar zuen negua igarotzeko. Larruzko abarkak marroi ilunak ziren, kedarrez betetako pertsona zahar baten aurpegia zirudien. Prakak bere pobreziari buruz hitz egiten zuen. Alkandora marraskatuta zegoen, ardi larru batez estalita. Ez zuen inoiz garbitzen, baina hotzetik babesten zuen. Bere txapela beltza urtzen ari zela zirudien euriaren eraginez, eta bekainin gainean zeraman. Honek basoko pizti baten itxura ematen zion. E kategorian, 14-16 urte, Arantzazuko ama ikastetxetik, Amets Betelu Ugertemendia, I Little Girl izeneko ipuiarekin. Orain lo zaude, eta ni zurekin hitz egiten ari naiz, uin elektrotemporalen bidez. Amets bat dirudien arren, legez kanpo dagoen denboran zehar komunikatzeko modu bat da. Eta ez da Inception pelikulan agertzen den ideien implantea. Orain esango dizkizudan gauza guztiak gogoratu behar dituzu. Eginean, zure esku dago unibertso hau, eta hemen jarduten duten animalia, sinesmen kultura guztiena ere bai. 2070 urtean, uin elektrotemporalak aurkitu ziren, Riemanen Zetaren eta ordenagailu kuantikoen kubiten bidez. Oso itxura ona edukiarren ez da dirudiena. Hain da arriskutsua, non nire garaiko oso jende gutxik du haien berri. F kategorian, 16-18 urte, Zurriola ikastolatik, Lore Lasa Elosegi, Zure Erruz izeneko ipuiarekin. Lorek 2018an ere ipuiarekin irabazi zuen. Tira, hasieratik hasiko naiz. Kepa eta biok elkarrekin bizitzen astebete generamanean hasitzen dena. Hain zentzuragarria berarekin bizitza partekatzea. Ia 2 urte generaman batera, gutxi dela pentsa liteke, baina niretzako bizitza osoa berarekin banerama bezala da. Eta ezin dut nire bizitza bera gabe imaginatu. Betirako horrela jarraitu izan bagenu. Hau bai jargi, hemen naiz. Atea bere atzetik itxi eta nire gana etorri zen zuzenean. Zen moduz eguna, galdetu nion, masaian muxe ematen zidan bitartean. Lehiaketa honek helburu asko ditu. Sortzeko gaitasuna, lankidetza eta errespetua sustatzea. Mundua ulertu eta adierazteko zuen bide propio aurkitzea. Eta bide guzti hau, urratsez urrats, euskeraz egin ahal izatea. Eta orain, gogoratu nahi dizuegu, 22 irabazleekin batera, 39 aipamen berezi egon direla. 39 hauek azken fasera iritsi diren lanak izan dira. Beraz, ez etxi. Jarraitu margotzen, jarraitu idazten, jarraitu bertxotan, eta batez ere jarraitu zuen sormenari kasu egiten. Jon Insaustik irakurriko dizkigu. Aurrera. Asko izan zarete Koldo Mitxelena literatura lehiaketa honetan parte hartu duzuenak, 1200 izan zarete, baino bazaudete 39 aipamen berezia izan duzuenak, eta hauexek zerate. Albizu Martinez, Julen. Aresti Perez, Irati. Arriet Arrazola, Maia. Arrieta Flores, Katixa. Arrizabalaga Aizpuru, Josu. Beitia Garzia, Jon. Blanco Lorenzo, Eider. Casanova Gurrutxaga, Maria. Kaskante Aizpuru, Mikel.
Darnwell Eden Rose, de Bartholomew González Onintza, Ezeiza Badiola Maggi, Egaña Rodríguez Izaro, Eskisabel Ezquerra Julen, Fano Corta Ander, Fernández Acuña Naya, Fernández Fajarnes Izaro, Ferrero Pérez Eider, Garro Ugarte Mendia Alaia, Goñi Kortajarena Arriet, Guedes Ontoria Noa, Gurutzealde Gómez Ander, Ibarguren Quintana Uxue, Ilarregi Ansoalde Telmo, Izeta Egizabal Malen, Legorburu Villegas Jon, Michelena Arce Irati, Odriozola Beitia Jone, Olano Goikoetxea Oibar, Otegi Modueño Amaiamiren, Oiarzabal Mariskal Iraia, Peña Etxeberria Nimbe, Pinto Ortiz Markel, Rekondo Alberro Maggi, Rodríguez Manzano Ekaitz, Sánchez Etxart Nora, Sasiain Alkiza Beñat, Sorzabal Landazabal Markel, eta Torres Kostas Oier. Eskerrik asko guztioi eta datorren urteko literatura saigan ikusiko dugu berriz ere elkar. Bertsoen alorrean lau saritu dauzkagu. Beñat Gaztelumendiri galdetuko diogu ea aurtengo uzta nolakoa izan den. Aurrera, Beñat. Ni aritu naiz, zuek idatzitako bertsoak irakurtzen, eta nire etxean da nire bakardadean nire buruarekin kantatzen. Eta esan beharra daukat, plazer handi bat izan dela, hau dena irakurtzea. Nik ere bertxotarako beti ikasten ditut gauza berriak, zuei esker. Eta, esan beharra daukat, adinean aurrea joan ala, gero eta bertso gutxiago iristen direla, normalean gure eskuetara. Eta, hoxe esan nahi nizuen, bertxotan egiteak lehendabiziko aldian ikaragarri zaila ematen duela, lehendabiziko aldian gauza guztiek ematen duten bezala, eta normala lehendabiziko aldi hortatik frustratuta, haserre, edo ezintasun sensazio batekin ateratzea, denoi gertatzen zaigu, eta ez lehendabiziko aldian bakarrik. Baina pixkanaka eginearen eginez ikasten ere joaten gara, eta bertxotan egiteak ez du bakarrik balio bertxotan egiten ikasteko, bizitzarako ere eskola ederra izan daiteke. Bertxotan ikasten dugu adibidez, hitz bat jartzen dugu ustez beharko luken lekuan, eta hitz horrek ez du nahi adinako indarrik egiten, beraz, ordezko beste hitz bat aurkitzen ikasten dugu. Ikasten dugu baita ere, errimaren izenean esaldiak beste era batera tolestatzen, bizitzarako ere oso erabilgarria da hori. Ikasten dugu baita ere, esaldiei beste indar bat nola eman, eta horrek guztia balio digu, adibidez azterketa baten nota hori ateratzeko, balio digu baita ere lagunekin hizketan ari garenean, gure anekdotek beste nekadinako grazia eduki dezaten, ligatzeko ere balio dezake, hori dena erabiltzeak. Eta hoxe, bizitzea bertxotan egiteko eskola ederra da, eta bertxotan egitea bizitzarako ere eskola ederra da. Eskerrik asko denei. C kategorian, 10-12 urte, Horixe ikastolatik, Maren Gerra Zurbano, Alde Zarreko Arazoak izeneko bertsoarekin. Kaixo arratsaldeon, gaur nahi dut kontatu, gure parte zarrean zer zaigun gertatu. Gu egoera gaitu, dezente kezkatu, taia da ezin dugu gehiago aguantatu. Alde Zarra daukagu, turistaz beteta, hotelekin gainezka, gehiegi daudeta. C kategorian baita ere, 10-12 urte, Horixe ikastolatik, Maili Iriondo Arana, Donostiako festak izeneko bertsoarekin. Orain bertso batzuk ditut kantatuko, Donostiako festak ditut kontatuko, denok batera ondo dugu pasatuko, festa zoragarriei zuk ez eginuko. Abendu bukaeran Santo Tomasa da, taloak sagardoa eta txistorra da, txerria ikusteko zatozte plazara, animatu zaitezte etorri festara. Festa polita hauetan egon naiz ni alai, eduki dudalako Donosti nahiko jai,
Hala ere gehiago orain badezu nahi, egon zaitezke lasai inauterien zai. D kategorian, 14-16 urte, Zurriola ikastolatik, Larraitz Otamendi Oiartzabal, Donostiako euskera izeneko bertsoarekin. Donostiako iruda matxo, zenbat langile dendari. Donostiako iruda matxo, zenbat langile dendari. Euskeraz ere badakite baina, inglesarekin hobeki, eta kriskitin kraskitin arroxa krabelin, inglesarekin hobeki. Donostiako mutil gazteak kalera nahi dutenean. Donostiako neska gazteak kalera nahi dutenean. Euskaldoinuen piperrik ere ez dago euren artean, eta kriskitin kraskitin arroxa krabelin Donostiaren kaltean. Arrosatxoak 5 osto ditu, krabelintxoak 12. Arrosatxoak 5 osto ditu, krabelintxoak 12. Euskarak nonbait ez du izango, erdera gaina eskari, eta kriskitin kraskitin arroxa krabelin, alperri kantari. E kategorian, Arantzazuko amatik, Aner Urdangarin Galartza, DBH Agur bertsoarekin. Oporrak nora egin, hau da gure gaia, iristen ari denez, oporren usaia, ezagutu nahi dugu, Frantziar paisaia, Paris hiria eta dorre bat garaia. Hemen bukatu dugu bertsoen sariekin, baina Beñat nun bizi den dakigunez bere etxera joan gara. Beñat, eskainiko diguzu bertso bat? Hartu papera, borra, goma eta arkatza, itzei erantzi bizitza, indarra atxa. Zirri borratu, lekuz mugitu ardatza, sorkuntzan hain da erlatiboa akatsa. Zirri borratu, lekuz mugitu ardatza, perfekzioa imperfekzioan datza. Guk jarria da gure sormenaren muga, irudimenak hormarik ba ote du ba. Ez errenditu emandako eredura, azaldu zure poza eta erredura. Ez errenditu emandako eredura, egin alduzun hori alduzun modura. Eta orain, duela 5 urte berrikuntza izan zen atala dator, mikroipuinen atala dator. Ipuin motzak dira neurriari dagokionez, baina sendoak edukiari eta sentimenduei dagokionez. Eta mikroipuinak komentatzeko gurekin dugu Ana Malagon. Aurrera, Ana. Kaixo, niri izena Ana Malagon da, eta niri okitu zaite Koldo Mitxelena sariko mikroipuinak berri ikustea. Eta aipatuko nuke azken urteotan ikusi dan joera ere aurten ere mantendu dela, ez? Eta da mikroipuinen kalidadea eta maila nahiko altua dela. Eta azpimarratzea egitu zaitzen beti esaten da, ez? Mikroipuinak ez direla formato errez bat, eta gainean gehituko nuke gure artean dagoen eredu falta. Eta dena dakigu
idazten, irakurtzen ikasten dela, ez? Eta horregatik hain garrantzitsuak ereduak. Baina hala ere, eredu falta izan arren, gure ikasleek eman dute uzta oparoa aurten bai eta pozteko arrazoia hitz zait. Aurten 4 saritu ditugu. D kategorian, Santo Tomas Lizeotik, Malen Ilarregi Ansoalde, Ametxetan izeneko mikroipuinarekin. Plazer handiko momentua. Dutxa bero eder bat hartu, izaragarben useinarekin oean sartu, eta egun gogor baten ondoren begiak itxi. Eta hantxe, oroitzapen ederrak, atseginak, asteezinak, ziraragarriak. Fokoak niregan, estenatokiko tentsiozko isiltasuna, bikotearen begirada konplizea, bihozaren taupada azkarrak. Arnasa hartu eta maitxetako saltoa emateko ordua. Dena prest, denak begira, denak zain. Hainbestetan etxeedutako jauziaren unea, airean sentitzen naiz eta ziztada bat. Iluntasuna, bizitzen ari zaren momentura ekartzen zaituen horietakoa. Bihotza geldiarazi egiten duena, mingarria, gogorra. Zarata hotxak berriro entzuten ditut, gurasoen ahotsak gertu, eta orain, begiak iregitzerakoan, Arrasateko zentro tetraplegikoko joen erizainaren irrifaratxeginak ezin du nire begietako malkoa geldiarazi. E kategorian, Donostiako Salesiarrak ikastetxetik, Amaia Kosta Torregarai, Izarrak itzaltzen izeneko mikroipuinarekin. Bizi naizen lekuan gauzarik garrantzitsuena maitasuna da. Elkar maite duten guztiak elkarrekin bizi dira. Nire lagun guztiak honelako etxetan bizi dira, eta egun hoberenak izaten ditugu beti. Gure txokora jolastera joaten gara beti, eta jateko zerbait eramaten dugu. Dena bikaina da, gauza bat izan ezik. Nire hirian arlote itxusina bizi da. Aurpegi deformatua dauka, begi bat bistau handiagoa dauka, zuroker bat, beso txikiak eta hankandiak ditu. Pena handia ematen badigu ere, ez gara berarekin hitz egitea ausartzen. Ez gaitzazu aipatu, zu ere ezinateke ausartuko. Elezarrak dio bere bihotza hausten duten bakoitzean, aurpegian beste orbain bat ateratzen zaiola. Eta hori gutxi balitz, zorigaitz hau gertatzen den bakoitzean, izar bat itzaltzen da, berriro piztu ez dadin. Nire hirian arlote itxusina bizi da, egunero ikusten dugu arlote hori, beti aztarna berri batekin, beti malko berri batekin, beti itzali diren izarrez inguraturik. E kategorian, Lasai Donostia ikastetxetik, Naiara Udakiola Agirrebengoa, Noiz arte amets gaiztoa izeneko mikroipuinarekin. Naiara azken 4 urteetan aipatua izan da, eta 2019 urtean Zugarramurdira joan zen Urruzunokoekin batera literatura egonaldira. Hasieran, alaiak, koloretsuak, argiak, irribarrea sorrarazten zizutenak. Iraganean familien arteko bizipenak isladatzen zituztenak. 11 horrelako zeuden toki hartan. Ikusitako guztia hausnartu ondoren, ezinbestekoa zen haiek guztiek zerbait aman komunean zutela pentsatzea. Zoriontasuna. Haiek ikusi eta bizitzak milaka bira eman dituela da zure lehen pentsamendua. Nola alda daiteke bizitza hain azkar? Zer gertatu da garai hortatik orain gaudenera iristeko? Baina beste multzoa erreparatzean, 180 graduko bira agari dute. Lehenagoko bizitzara itzuliko ez diren etxipenak dardar, orain aldi krudela. Tristeak, goibelak, ilunak, bakardadez eta sufrimenduz josiak, bihotzean utxune sakon bat sentierazten dizutenak, egunerokotasun latza adierazten dutenak. Horrelakoak dira, konzentrazio esparruetako umeen marrazkiak. F kategorian, Santo Tomas Lizeotik, Ainhoa Altzuri Iturbe, Nire biloba izeneko mikroipuinarekin. Astelenean, nire biloba goibel etorri zen ikastolatik. Aitona, gaur handirenok izkurnek herrieta egin dit matematikako itxikolanak ez egiteagatik. Baina berak ez duk izkurne ituriko irakaslerik. Asteartean, nire biloba triste xamarra etorri zen ikastolatik. Aitona, gaur nire gelako Mikelek bragomak kendu dit, baina bere gelan ez dago Mikelik. Asteazkenean, nire biloba arduratu etorri zen ikastolatik. Aitona, nire berokia galdu dut, urdina, Bizkarraldean Mickey Mousen marrazkia duena. Baina berak ez dauka halako berokirik. Ostegunean, gaur, nire biloba negar baten etorri da ikastolatik. Aitona, gauzak imaginatzen ditudela uste dut, laguntza behar dut, baina nik ez dut bilobarik. Ainara, Iñaki, azken kantutxo bat eskainiko diguzue?
neurea dudala badakit, baina zauria ez dut topatzen inundik. Benetan aldatorkit pozarraietatik, ala ez oten nabil neu bere atzetik. Honez gero ikasia, nago gerizpean, itzalaria zalean, eusteko bestian, aldiz uzkurtu eta puztu saiespean, bihotza somatzen dut eguzki eskean. Berriz minau, berriz minau, berriz minau, luze dira. Berriz minau, berriz minau, berriz minau, luze dira. Luze dira. Zorionak irabazleei, eskerrak parte hartu duten haur eta gaztei, eta baita ere irakasle eta ikastetxeei egindako lanagatik. Segi horrela, idazten eta irakurtzen. Ziur gaude zuen hurrengo urteko lanetan COVID-19ak zer esanik izango duela. Zuena da artea, zuena da kultura, eta zuena da sormena. Segi horrela, eta biba zuek. Berriz minau, berriz minau, berriz minau, luze dira.